para alguno ongi etorri Lastotxaparen kanalean, ni Lastotxaparen zuen honetan berriz ere World of Warsi jokoa dakarkizuet eta apur bat dator eventuari buruz apur bat hitz egiten nato. Bi aste barru Donostiako kursalean manga eta komik internazional azoka bat egongo da eta bertara urreratuko naiz ia zer moduko egitaldi aden informazioa ematen joan diren aldera esan daiteke eventua ondo egongo dela, gauzak ondo prestatu dituztela, izan ere eventua hasi baino hilabeteak aurrerako pizkanaka gonbidatuak zentzuk izango ziren esaten hasi ziren eta hori oso positiboa da, beste batzuetan asmatu behar duzu eventuare gonbidoak eta jakitea ezinezkoa da eta hori kontuan izan da beste maila bereko eventu bat edo izen berdina daraman beste eventu bat berandago egingo dutenaz gonbidatuak eta abar egotea eta hemen egingo duten eventuan oraindik ez ere ez jakitea kontzertu bat izan ezik. Horretaz aparte, behintzat ez du antzekorik ikusi, gero esan beharra daukate Donostiko eventu horretara bango dudala Genderbender cosplay bat kasu honetan Namiren figura batean oinarrituta dagoena eta beraz, gaur izango da urtengo lehen cosplay eta Luffyren cosplay dudanez etxeko gauzekin lortu izan dudana pelukatxo batekin eginda dago. A ber, cosplay beste gauze bat da otsailean hotz egiten duela eta beraz izatezko figuratxoaren frakak, laburrak izan beharrean eramango ditu luzeak. Laburrak ja Bilboko eventura eramango dut hor, grupal batean sartuko naizelako edo, gero ere blogean, lastotxapel.blogspotean ere elkarrizketak egongo dira batzuk nahiko interesgarria zaizkit eta beste batzuk izango dute apur bat polemika nolabait esateko. Saiatuko nahi aldugunean berriz ere Robert Egileanekin beste zuzeneko bat egitea edo joatea igual esango dio Warhammer buruz egin beharrean egin aldugula igual Age of Empires 2. Torpedoes dead ahead. Torpedoes to port. Hasiera batean uste nuen eventu hori izango zela da Donostikoa
pasen urtean espotakua egin zutena, baina ezberdina beste eventu mota bat dela esan dugu. Espotakua izandako lekuan izan da ingaizkere zen egon. Bueno, suposatzen da, izango dela eventuri handien. The ship is on fire. Critical engine damage. Smoke generator started. Problem solved, sir. Espero dut balio duen sarrera Torpedoes to eventuaren starboard. moduan egotea ez ustekorik